gertatzen da, denok daukagula sortzaile txiki bat barruan, ez? Orduan, zuk zerbait egiten duzunean, eta enkargu bat denean, noski, nik uste dut akordio batetara iritsi behar zarela, ze norbaitek ideia bat azalaratu nahi du, edo bere proiektuaren irudi edo komunikazio irudia izango den hori eskatzen dizu, eta orduan akordio batera iritsi behar zara, baina ja, detaile txikiak edo aldaketa batzuetan lelokeria da, baina norbaitek esaten dizu, hau beharrean jarri dezakezu, hau edo hau falta zait. Eta, karo, hor badago puntua, no esaten duzun, zein puntutaraino, ez? Ze nik nire ariketa egin dut, eta nire lan egiten ari naiz, eta etengabe ari naiz irudi hori kudeatzen nirekiko, konposizioarekiko, koloreekiko, eta erabakiak hartzen ditut etengabe. Batzuetan ez dudala hori, zuk esaten diazun hori egin nahi. Baizik eta frogatu dela eta ez duela funtzionatzen, edo bueno, nire horretan ez duela enkajatzen. Orduan bai, gero kuriosoa da, ez? Jende askok igual argi ikusten du, hemen ez dakiz sartzen baduzu, eta batzuetan funtzionatzen du, baina beste batzuetan ni neu ere ez baldin banaiz gai, nahi dudan hori, ikusten dudan irudi hori papelean islatzeko, nola islatuko dut zuk zure buruan daukazun hori, ezinezkoa da, ez? Orduan zuk egin beharko zenukeen, eta seguruenik zenuke lortuko nahi duzun hori egitea. Horrek dauka sorkuntza prozesu batek, ez? Eta hori onartzea ere ikasi egiten da.